Hasiko gara lehenengoarekin. Lehenengoa jartzen du, 30 zenbakiaren zatitzaile guztiak kalkula itzazu. Orduan, modu desberdinak egiteko daude, baina nik bat erakutsiko dizut, eta da erantaga. Bat. Hartzen dut 30 zenbakia. Eta deskomposatu ingo dut. Orduan egiten dut. Zati 2, 15. Hau zati 2 egin daiteke, 5, 5, bat. Deskomposatuta da, 2, 3 eta 5. Orduan, hasiko gara bere zatitzaileak kalkulatzen. Zatitzaileak 30-enak dira. Beti batekin hasten gara, bat, gero jartzen dugu 2, gero jartzen dut 3, lau bat egiteke emendik, ez. Gero dator 5, gero dator 2 bidar 3, 6, biderketak eginez, beste bada 3 bidar 5, edo 2 bidar 5, horra 2 bidar 5 iko dugu, 10, beste bada 3 bidar 5, 15, eta erdia iritsi ganez, 30. Eta baina ikusiko dugu, ondo egin dugun edo ez, bat bidar 30, 2 bidar 15, 30, 3 bidar 10, 30, eta 6 bidar 5, 30. Hau da, lehenengoa. Oan bigarrenarekin hasiko gara. Bigarrena, jartzen du. Hauetako zein zenbaki dira lehenak, eta zergatik. Orduan ditugu, 5, 9, 12, 13, 15 eta 19. Aski da, kalkulatzea, zatitzaile bat izatea, bere burua eta bat ez dena, eta hori konposatu izango da. Orduan, konposatuen bila joango gara. Adibidez, 5, 2 zatitzaile ditu, hau lehena da, 9, 3 zatitu daiteke, konposatua da. 12, 2 zatitu daiteke, 3 eta bat, konposatua da. 13 ezin da zatitu ez 2, ez 3, ez 5, ez 7, lehena da, hau 5 zatitu daiteke 3, eta 19 zatitu daiteke batekin eta 19arekin. Beraz, hau ere lehena da. Zentzu dira lehenak? 5, 13 eta 19 lehenak dira. 2 zatitzaile dituztelako. Ondo da. Jarretuko da hirugarrenarekin. Hirugarrena jartzen dut idatzi 500 baino handiagoa den 3 zifrako zenbakirik txikiena baldintza hauek betetzen dituena. Bueno, 500. Hurrengoa zer izango zateke? 501, 502, 503, 500 ulertzeko da, 505, eta 2 baldintza dira. Biren multiploa izatea. Baina jartzen du, 500 baina handiagoa. Horra hau, ez da kontatzen. 500 ez lako 500 baina handiagoa. Hemen gazi barko nuke. Goztik uste, horietako zein den. Izan behar du, biren multiploa. Biren multiploa, hau ez da. Hau ez da. Hau ez da. Eta, hiruren multiploa izan behar da. 5 gehi 2, 7 ez da. 5 gehi 4, 9. Hau izango ditzake. Ulertzen da, hau orduan erantzuna 504 zenbakia da. Horren hasiko gera, laugarren ariketarekin. Eta esaten du, faktore lehen eta deskomposa itzazu. Goazen zenbakia jartzea. Hemen ditut. 22, hau da laugarren ariketa, Laugarren ariketa, 22 deskomposatuko dugu. Eta jarriko dugu, beti bezala, 2, 3, 5, 7, 11, 13 eta bat. Bikin probatuko dugu lehenengo, zati 2, 11, 11 zatituko dugu, bat. Beraz, 22 deskomposatuta da, 2 bidar 11. Hurrengoa, 80. 80 deskomposatu behar dugu lehenengo bikin, 40, bikin, 20, bikin, 10, bikin, 5, 5ekin bat. Beraz, 2 berlau, 80 da, 2 berlau, bider 5. Azkena, 2310. 2310. Eta xiko bainake, erantara. Zati 2. Bueno, egingo dugu bazperez, zatiketa seguro goteko, Zati 2. Bana, 0, 3, bana, bat,
bost bider bi amar, bat gurako, eta bost amar. 1155. Jarri dezagun. Hau, bikin ezin da, irukin, 6 eta 6 amabi, beraz, irukin egin daiteke. Horra egingo dugu, hau, zati iru, aprobetxatuko dut, hor jarri dugula, Horran da, iru bider iru behatzi, amaika da, bi, bost, zortzi bider iru, hogeita lau, bat gurak, eta gero, bost ketxita, bost bider iru, ama bost, 0. Irurunda, esan dugu, irukin, irurunda, laro eta bost. Iru gehi bost, zortzi, zortzi gehi zortzi, amasei, ez da irukin egiten, Horran, bostekin egin batko nuke, horran, jarkuta honeago, irurunda, laro eta bost. Zati bost, bostekin bukatzen delako, horran jarriko dugu horrela, eta da, zazpi bider bost, hogeita ma bost. Iru ondarra, bost gesten dut, zazpi bider bost, hogeita ma bost, iru hogeita ma bost. Horran, bostekin zatituta da, iru hogeita ma zazpi. Orain, zerekin probatu behar dugu, zazpiarekin ikusten da, zazpirean talo dela, iru hogeita ma zazpi, zazpi, amaika, amaikakin egiten du, eta bat. Orduan, izango litzake, 2310 deskomposatua, 2 bider iru, bider bost, bider zazpi, bider amaika. Eta hau dira, laugarren ariketaren emaitzak. Horrein dugu, bosgarrena. Bosgarrena jartzen du, deskomposatu eta ondoren kalkulatu. Multiplo komunetako txikiena eta zatitzaile komunetako handiena. Hau, pixka bat luzeagoa da, Guazen ikustea, bosgarrena hori egiten den. Jarriko ditut biak. Bosgarrena, multiplo komunetako txikiena, irurogei, irurogeita amabi, larogeita lau. Eta zatitzaile komuna handiena, irurogei, irurogeita amabi, eta larogeita lau. Hemen, ariketa hontan, importantea da, ondo deskomposatzea, ze bientzako balio du. Hora lasela esaiko dugu, hasiko gehi irurogeiarekin. Irurogei, bikin, hogeita hamar, bikin, amabost, irukin, bost, bostekin bat. Hora bat dugu ja, irurogei dela, bi, bider iru, bider bost. Bat deskomposatu dugu. Bigarrena, irurogeita amabi, egin barko dugu, zati bi, bikoitea delako, hogeita hamasei, bikin, erdia, 18, bikin, bederatzi, irukin, irukin, bat. Orduan, irurogeita amabi izango litzake, bi bider bi, bider iru, bider iru berbi. Eta azkena, larogeita lau, haste gera. Zati bi, berrogeita bi. Zati bi, hogeita bat. Bi, hau, irunen taulako da, orduan zati iru, zazpi, bat. Larogeita lau, da, bi, berbi, bider iru, bider zazpi. Lehenengo pauso egin dugu. Deskomposatu ondoren, guazen multiplo komunetako txikiena kalkulatzea. Multiploak kalkulatzeko hartu behar dira biderkarei guztiak. Guztiak, odan dugu, bia, irua, bosta, bia, irua, zazpia. Odan dugu, bia, irua, bosta, eta zazpiari bai. Eta berretzaile handienarekin, orduan, biber iru, biber bi. Handiena da, biber iru. Iru berbi, iru berbi. Bostek, hemen du, bost eta zazpi. Orduan, hau kalkulatu beharko genuke. Horra ingo dugu, bi bider bi, zortzi. Iru bider iru, bederatzi. Bider bost, bider zazpi. Guaz ikustea, zenbat hartatzen zaigu, goraka, noa? Zortzi bider behatzi, irurogeita amabi, horren du hemen irurogeita amabi, egin dugu bider bost, bost bider bi ama, bat gurako, zazpi bider bost, hogeita ama, osta bat, hogeita amasei. Eta horrein, bider zazpi, zazpi bider 0, zazpi bider 6, berrogeita bi, lau gurako, zazpi bider iru, hogeita bat, eta lau, hogeita bost. Horra izango litzake, jatzen du, 2500 Hori da, multiplo komunetako txikiena. Eta zatitzaile komunetako handiena, hartu behar dira,
biderkagaiak denetan dagoena. Denetan dago, 2 denetan dago, 3 denetan dago, 5 ez. Eta 7 ez, orduan hartuko ditu 2 eta 3. 2 eta 3. 2 behar 2, eta gaina txikiarenarekin. 2 behar 2, 2 behar 3, 2 behar 2, txikiena 2 behar 2. 3 behar 2, 3. Orduan da, 2 behar 2, 4, 2 behar 3, 12. Eta izango ditzake, zatitzaile komun handiena. Segarrarik eta guazen guztia. Jartzen dut, 3-ren multiploa izateko bilatu n izkiaren ordez jarri daitezken zifrak. Orduan dugu, 2n lau bat. Honek esan nahi du, dela 2000 eta bukatzen da 51 batean. Da izan badut, 3-ren multiploa. Bueno, 3-ren multiploa izateko zenbakiaren zifrak batu egin behar dira. Eta eman behar du, 3-ren multiploa. Orduan, 2 gehi lau gehi bat zenba da? 2 gehi lau gehi bat da 6 eta bat 7. Multiploa izateko zenba falta zaizkio? 2 ez da? Orduanik, hori batutzen badiot 2 izango da 3-ren multiploa. Orduan, bada 2 lau bat. Guazen ikustean. 2 gehi 2 lau, gehi lau 8, gehi bat 9. Orduan, hau soluzio bat da. Ze honi, erantzi diot 2. Behatzi 3-ren taula izateko. Badago beste soluziorik? Bai, zenbat batu daiteke honi? 3-ren taulakoa izan. 3-ren taula da, 3, 6, behatzi, 12, 15, 18. Orduan, ni batu diot 2. Batu daiteke hau izateko. Batu zen badiot 5, orduan, baita izan 3-ren taulakoa. Orduan, 2, 5, lau bat. Guazen ikustean, atatzen den 3-ren taulakoa. 2 gehi 5, 7. 7 gehi lau, 11. Gehi bat, 12. Baita ere, zenbaki honek ere balio du. Eta hurrengoa, batu beharko dugu zerbait, 15 izateko. Adibidez, 8. Ni batutzen badiot 8, 7 8, atako zait 3-ren taulakoa. Jarriko dut hemen 8. 2, 8, lau bat. 2008 da, 41 bat. Guazen guztian. 2 gehi 8, 10, 14, gehi bat, 15. Beraz, n izan daiteke, n-ren balioak 2, 2, 5 edo 8 izan daitezke. Oso, hau da, hau izan ditzake 6-garren ariketa.